Epe luzerako lan bat, bigarren ebaluazioan eman zitzaiena, abenduaren hasieran, eta elkar eraginezko novela bat prestatu behar dute. Taldeka daude, launako taldeak dira, salbuespen bat, bostekoa, torri berri dugun Fatimetu, aukeratzeko eman nizkien 5 liburu, 5 talde, eta eredu hortako nolabait tripak atera bat zituzten, mamia atera ikusteko zer zegoen haren barnean. Behin azterketa egin da gero, liburuaren nolabaiteko mapa egin zuten, eta ondoren beraiek egin behar zuten beraien mapa. Ikaskuntza kooperatiboan badaude hainbat egitura erabilgarriak, baina guia mugatzen gara eta batez ere gaur grabaketarako errexenetara, ez? Pixka bat, orduan irakurketa partekatua egiten dugu, beti irakurtzen den bakoitzean, beti besteak adierazi behar du, zer esan duen, eta zerbait usten badu hurrengoak osatu, hori beti, gelditu da erabafinkatuta irakurketa guztientzako. Eta gero hainbat ariketa gehien erabiltzen ditugu, edo arkatzak erdira, edo horri birakorra, edo horiek errexena dialako. Ingurunen erabiltzen ditut baita ere taldeka gaia prestatu, eta ez da puzle bat, baina bai puzle izenekoa bat. Talde bakoitzak zati bat prestatu, eta gero besteia saldu, eta horrelako zeak badaude. Beste bat nahiko erresa edo izango litzakena da bat 2-3 egitura, baina 3ko taldekin ez zait gustatzen nola gelditzen da. 4ko taldentzat ona da, baina bestela gelditzen da 1-3, nahiko motxa edo pausu hori. Bakoitzari nolabait eskatzen zaio berak alduena, eta ezin duen hortan badu konfiantza aldamenekoak eskuba botako diona, eta erakutsiko diona edo lagunduko diona aurrera egiten. Baita ere norberaren mugak ere. Bai, onartuz eta errespetatuz, bai. Premia denean, denetan horrela. Hau da, beste guztien nolabait uren artean konpontzen saiatzen dira, eta ja zalantza baldin bada bai eskatzen dute laguntza. Inolako arrazoirik gabe eta edozeinek. Zer egin dezakedan edo nori eskadi zaiokedan laguntza, eta hor momento batzutan ikusten da talde batetik beste talde batetara mugitzen direla. Badakite honek lagundi izake edo nun eman ez dakizer, orduan arazorik gabe. Zer dute, beti ere jartzen dituzu nolabaitek 2 planoak, ez? Euren akatsa eta ez diezu inoiz, ere ni behintzat saiatzen naiz ez esaten gaizki egin duzu. Baizik eta hobetu daiteke. Hau hemen horrela bai, baina zer iruditzen zaizu, honela egingo bagenu, horrela esango bazenu. Orduan, gaizki edo hobetu behar dugu ezberdina da. Normal hartzen duela, gauz batzutan egiten du, igual ez dute hain ohituta daude edo presaka edo ez dute arkatza erdian usten, baina adosten dute eta igual fisikoki ez dituzte pausuak behar bezala ematen, baina ohituta daude eta normalean taldeko lana eskatu egiten dute, esaten badetan ez, ariketa hau bakarka egin behar da, nik uste gustora hitzen diala, eta emaitzak ere, nik zehatzen ditudanak, ni oso gustora nago emaitzakin. Egia da, eurek joan den urtean hasi zirela honekin, eta guk ez daukagu euskarako kuadernorik. Gure kuadernoa doxero, orain draifa da. Eta lan honen nolabaiteko azken ekoizpenaren nola hori motivazio edo zergatikan ondo egin, ero hobetu, ero saiatu edo publikoa izango dela. Alde batetik esku inprimakia izango dute, beraiek, eta horretarako erabiliko dugu publisher programa, baina gero kalameo erabiliko dugu nolabait ekoizpen hori ikastetxeko web horrira igotzeko.
dugu egiten dituzu dinamika batzuk ikusteko taldea nola moldatzen den eta zeintzu dian ez gehiena dakienak edo edukin aldetik hobeto daudenak, baizik zeintzu dian laguntza emateko prest daudenak, hori da. Eta gero beste aldetik dauzkatzu laguntza behar dutenak nahita nahi ez. Orduan, 2 punta horiek eta gero erdikoak 2. Egiten dugu gela edo ikasleak 3 zatita manatzen ditugu. Onak, laguntza emateko onak, laguntza behar dutenak eta erdiko. Kurrikularki onak baino laguntza emateko gaitasun handiena edo prestatasun gehiena dutenak. Hori da. Bai, jarrera ere ez, eskotan iniziatiba. Talde horiek saiatzen zarete banatzen talde guztietan. Hori da, talde heterogeneoa gelditu dadin. Bat talde batetik, gaitasun, laguntza emateko gaitasun handiena duena, laguntza jasotzeko behar gehiena duena, eta gero tarteko bat edo 2. 3koa balin bada. Bigarren plano batean gelditzen dela. Irakaslearen papera bideratzailea, laguntzailea dela, haiek bihurtzen dira protagonistak. Begira, gauza batzuetan teknologia berrietan eta traste berriekin gu baino gehiago dira. Ausartago dira, beldurrik ez diote, eta sarri askotan programa batean arazoren bat baldin badakazu edo ez dakite saiatu eta beldurrez, beraiek inolako beldurrik gabe. Irakaskuntza munduan, gu badakigu argi zer irakatsi behar dugun. Bidea da agian planoaz aldatu dena, ez? Argi eta garbi adierazten diegu zer egiten duten, eta eginez ikasten dute. Beraz, ez dute azalpen bat eman bartzaie, azalpenak hitz lauz eta pausoka, urratsez urrats, baina gero beraiek dira euren ikasketa prozesuaren jabe. Bakarkako lanare egiten da, esan izuke ez daudela denbora guztian kooperatiboki lan egiten. Momentu batzuk edo zea batzuk, ingurune adibidez, bai beti. Matematikan badia gauzak bakarrik egiten dituztena, bakarkako lana, bai eta gaztelania, depende. Kontent honekin. Bai, posik eta gainera eurak ere oso garbi dute. Badakite gelan danak ez dutela maila berdina, baina batero saiatzen bada topian onartzen dute. Baina lana izan da bikaina, bera gehiago ezin du, esan dezagun, oso ondo, lana egin du, hobetu du, zekiena baino gehiago daki orain. Bai, ez da, bete dugu gure helburua, orduan kitxo. Ez, badakite euren lanak nolabaiteko etorkizun badaukatela, ez? Ez direla geldituko patrikan edo ez dira geldituko kuadernoan. Kaleratu egingo dira, jendeak irakurriko ditu, besteek ikusiko dute, eta orduan argi eta garbi izaten zaie. Bai, beti. Zertarako bat ere badu egiten dutena. Beti dute, egiten duten lan guztiak dute zertarako bat. Orduan horrek ematen dio balio handia eurentzat, garrantzia handia, eta eurak erabakitzen dute zer egin. Ni jartzen diet nola egin eta noizko egin. Baina zer eta zer moduz iritziak ematen zaie, baina gero nolabaiteko eurak aukeratzen dute, esan dezagun, eskenatokia eurak egiten dute, ez? Zer nolakoa nahi dudan, zer nola ipini behar dudan, beraz ni bakarrekan ematen diet aholku batzuk. Bai, nik uste dut horrela naiz eta igual lan volumen gutxiago egin ikasi edo hobeto barneratzen dituela, zen. Igual, bai, biderketa baino, beraiek esaten badute, hitz egiten badute, hitzetan jartzen badute, zergatik egiten duten biderketa hori, hor gelditzen da, 5 biderketa egin da, baino gehiago nik uste. Eta mekanikoki egiten dute askok, azkarra dianak, igual, biderketa horrein, inda fuera. Eta horrek ez du balio berdina niretzat. Bestela nik uste gehiago barneratzen dutela edukina. Ematen duzuek pozik zaudetela egiten zarete? Ni gustora nago. Eta ikasleak kanpotik ikusita ematen du ere, lasai eta zoriontsu direla klasean? Bai, nik uste gustora daudela eta talde giro ona dagoela.